Bueno, atxaldeon, gaur prentxaketaz gain hementxe ikusi ditugu Liñoren lanak ikusiko ditugu. Prentxaketa aurretika, hemen Rafa Berazategiren eskutik eta segurako neska gazteagoen eskutikan ikusiko dugu nola egiten dan bertatik bertara Liñoren lanak eta penak. Bai, ja, bartaldeo. Bueno, plaza Zarreko taldeko jendeatorri bat, eta ez da dizkidatu. Lino gintza, segura, 90